oraindik. Bestela barriro geratuko dugu korrika. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa. Ikasi duzue kanta? Venga, tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Hola, senatore. Oso ondo. A ver, astiro. A ver. Ia. Templau. A ver, gaztelekuko zarie? Bueno, ba, ipini zuek horrena karreran, ze bestela korrikak ezin jarraitu. Ez dago jurreno karril beretik. Eta lekukoaren atzetik, korrika suspendido ingo da. Hola, txik. Venga, eskatzak! Toda lekuko hori! Aber bezu erantzan danok, txauek! Tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Apa Jorgi? Jendetza aretiz ondora. Itzela. Apa zaldibar. Eta berriz, eta atxondo. Venga, tipi-tapa. Itxitartien, furgona eta zuen artien. Hola, txek. Hola, bai, honekin hilik. Ireki bihotza maitia neretzako, maite zaitu dala badakizu osondo. Ireki bihotza maitia ireki bihotza ireki guztiz, ireki bihotza zuri bezala, ireki bihotza zorionara. Maite nauzun eskatxa, nik maite zaitu, nire maitasuna besterik ez du, eta gu bezero. Venga, tranqui. Esprinta ubarik, Hola, txi, templeu. Sosius.
argazki ondo, argazki zen ondo agertzeko dano. Nia. Hola, txik. Hola, nola. A ver. Irri barri baia. ¿Cómo son chuperik? Hola, nola. Sosiu, templeu. Ia, Zaldibarko azkenengo kilometroetan ora zenbide guz, Kale, bere bat! Oso ondo! Aurrera! Venga, Zaldibarko azkenengo tramuen bideguta! Tippi-tappa! Hale, mendizario gaina zozein da! Tippi-tappa! Apa, eskerrik asko danoi! Eta mila esker Zaldibarko udalain, Zaldibarko herrisei! Txalo bere bazuentzat! Biba zuek!